abenduaren lena. Bi mila eta zortzikoa, hauza txikien erresumatik partitu da maixua. Ume isilen ondaratzan edo paradisuko ostatuan, nun entzungo otze da orain ahotsa zilarrezkoa. Euskaldun jendean egarrez dago, eskiulatik berangora, txekula bela aradiko kantari, zure hautsa entzun guran. Abestiaren etxe goienan kandelak isiutu dira, ata hualpak eta etxahunek zabaldu dute berria. Aiekin dela kantuan nari, jakin dadila Donostian, lekitxon eta bastanen ere, Euskal Herri guztian. Euskaldun jendean negarrez dago, eskiulatik berangora, sekula belaradiko kantari, zure ahotsa entzun guran. Euskaldun jendean negarrez dago, eskiulatik berangora, sekula belaradiko kantari, zeure ahotsa entzun guran.